Haupa, Ibai Alfaganaz, Mungiko Bilduko zinegotzie. Joan dan urriaren 28 osoko bilkure eduki gendun, eta beti hile honetan gertatzen den moduen, ordenantza fiskaletan egin beharreko aldaketak eduki gendu zen eztabaidagai. Udal gobernuek aurkeztutako aldaketa proposamenei Bildutik hainbat ekarpen egin dotzeguz, eta beste alde batetik, Bildutik bertatik, proposamen propioak be aurkeztu duguz. Kontsideraziño orokorren artean, udal gobernuek planteatzen zegoen beste behin tasa eta zergak izostea, eta aldiz Bildutik bestelako ikuspuntu bateko gu, uste dugu igoera bat kasuan kasu aztertute posible zala, eta beti be hobari eta diru laguntza jakinekaz lagundute. Uste dugu hau dela modu bakarra zerbitzuen kalidadea mantentzeko eta aldiz behar izenak dekiesenak babesten jarraitzeko. Zentzu honetan joan ziren gure ekarpen eta proposamen guztiek eta banamanen aztertuko dugu. Ondasun higiezinen zergari dagokionez, foru arauak egindako azken aldaketak aintzat hartute, udal gobernuak planteatzen zuen hobari barri batzuk egin alizetea. Kasu honetan, famili ugarikoei, famili monoparentalei, RGI edo ingreso minimo vital dalakoa jasotzen da benei, eta bar. Gainera, hobari egiteko bizikide kopuruaren eta famili unitate horrek dekozen diru sarreren araberako taula bat sortzen zen. Hobari hori, ze kopurutik, ze diru sarreretik bera jaso ahalko dan determinatzeko. Guk hemen zalantzan jarri gendun bertan jasotako kopuruenak, diru sarreren kopuruena. Familia bat pobrezi arriskuen dauela konsideratzeko kopuruek aintzat hartute, iei bardinek dire. Beraz, honek izan gure dagoena da, hobari honegaz laguntzen ibiliko garela, egoera oso larrien dauzenak bakarrik. Gure ustez hori beste erabatera egin alda, alde batetik tramo horrek edo kopuru horrek revisatute, gorantz revisatute, eta beste alde batetik hobari bakarra egin beharrean, hobari horreri 3 tramo egin da. 180ko hobari bat, egoera larrienean dauzenentzako, 175 bestelako behar izena dekienentzako, eta 150ko hobarie, ondino be egoera apurat hobean dauzenentzako. Horrez gain, zerga honegaz guk beti egin ohi dugu beste proposamen bat, dala hain zuzen be, bigarren etxebizitza utzen kasuen 150ko errekargu bat ezartzea. Zoritxarrez, udal gobernuek ez da gure ikuspuntue partekatzen eta gure proposamenak baztertuek izan ziren danak. Desadostasun horrek direla eta erabaki gendun udal gobernuek egindako proposamenei trabarik ez jartzea, baina gure proposamenak aintzat hartzen ez direnez, abstentzinora jo gendun. PSek udal batzan ordezkari barik jarraitzen dauen arren, ganerako indar politiko guztiek baiezkoa emon zerean eta ondorioz proposamena onartu izan zen. Ibilgailuen zergari dagokionez, udal gobernutik foru arauak oraingoan be jasotako hobari barri bat aintzat hartzea planteatzen zeuen, famili ugarientzako 180ko hobari hain zuzen be. Guk gure aldetik beste proposamen bat gehitu gendun. Zerga honen kuota kalkulatzeko foru arauak udalei margena emoten dotzie koefiziente biderkatzaile bat ezartzeko, 0 eta 3 balioen bitartean egon behar dana, eta guk planteatzen dugunen da koefiziente biderkatzaile horreri izaera progresiboa emotea. Sailkapen bat egiten da, saldi fiskal gitxien dekiesen ibilgailuetatik, saldi fiskal gehien dekiesen ibilgailuetara, eta horren arabera koefiziente bat edo beste eta kuota bat edo beste ezartzen da. Guk planteatzen gendun esan, zenbat eta saldi fiskal gitxi hau, koefiziente biderkatzaile hori txikiagoa izan barzala, eta zenbat eta saldi fiskal gehiago, koefiziente hori handiagoa izan barzala. Gaur egun Giako udalean ez da holan aplikatzen, eta gure proposamena hori zen zen. Udal gobernuek baztertu egin zeuen, eta hori dela eta honetan be abstentzinora jotzea erabaki gendun, edozein kasuten proposamena onartu egin zen. Eraikuntza eta obren zergari dagokionez, ozta bere foru arauak jasotako barrikuntza bat barneratzea planteatzen zen. Trantsizio ekologikoa sartu dugu zen konpromisoek asko erentzian, guk planteatzen gendun esan, energia berriztagarrien aprobetxamendurako sistemak instalatzen da bezen eraikuntzetan, hobarie gaur egun dauen 150tik 185 igotzea hain zuzen be, hori bultzatzeko. Udal gobernuek beste behin ez da gure ikuspuntu partekatzen eta guk egindako ekarpen hori baztertu egin zeuen eta ondorioz guk abstentzinora jo gendun eta beste guztiek baiezkora, beraz udal gobernuek egindako proposamena bere horretan onartu zen. Zaborren tasari dagokionez, udal gobernuak planteatzen zeuen 180ko diru laguntza bat, hain zuzen be, ondasun higiezinen zergan planteatzen den termino bardinetan diru kopuru horrek, eta lehen ondo zen azalpenen termino bardinetan. Guk
Hemen ekarpen bardin egin gendun, gure ustez kopuru horrek revisatu behar zirela bajuegiek direlako, eta beste alde batetik tramo bakarra beharrean 3 hobari tramo esarri behar zirela. 80ekoa, 75ekoa eta 50ekoa. Eta horrez gain guk planteatzen dugune da tasa planteatzeko modue aldatzea. Gure ustez tasak alde finko bat eduki beharko zegoen, erabiltzailearen araberakoa, eta beste bat aldakorra sortzen den zaborraren araberakoa. Baina horretarako kontrol sistemak ezarri behar dire eta ondorioz bilketa sistema aldatu behar da. Edukiontzietan txiper jarri behar da edo atezateko sistema bat jarri behar da. Horregatik, sistema hori garatzen ez dugun bitartean guk erdibideko sistema bat planteatzen gendu. Mungian organikoa banatzen daben erabiltzaile aktiboei zuzenean hobari bat egitea da guk planteatzen gendune eta usoetan konpostaje komunitarioko sistema piloto bat martxan jartzea eta bertan parte hartzen dabenei hobari hori esartzea be bai. Agintaldien zehar proposamen hau egin dugu, baina udal gobernuek jarritako atxaki izin zen, aldaketa hau ezin dela egun batetik bestera egin eta ondorioz ordenantza fiskaletarako gure proposamena ezala aintzat hartu. Ondorioz honetan abstenidu ginen eta beste guztien baiezkoagaz puntue bere horretan onartu izin zen. Jabetza publikoko eremuen erabilera arautzen dauen ordenantzari dagokionez, hemen planteatzen zen, orain dela gitxi ordenantza hau aldatu egin zen, eta orain arte existitzen ez ziren sasoiko terrazak jartzeko aukera emoten zen, 6 hilabeterako, parkin plazak okupetan, terraza normalak jartzeko baldintzak betetzen ez da bezen tabernen kasuen. Ordenantzan beraz aukera barri horreri kuota bat esarri barriakon eta hemen planteatutako aldaketak guzti hori zehazten dago. Zalantza batzuk eduki gendu zen, argitu ziren eta ondorioz honen alde bozkatzea erabaki gendun eta proposamena aho batez onartu egin zen. Udal hilerriko tasari dagokionez, honek urte askoan bardin mantendu dire eta eguneratzea planteatzen zen, mentzu zen urteotan KPI-ak eukitako igoera aintzat hartute eta beste alde batetik energiaren kostuek gora egin dabenez, bai belategieri eta batez errausketa prozesueri dagokionez egon diren kostuen gorakada hori aintzat hartzeko. Uste dugu proposamena zentzuzkoa dela eta alde bozkatu gendun, ondorioz proposamena hau batez onartu egin zen. Eta ordenantzak bukatzeko, udal gobernuak egindako proposamenez gain guk bestelako batzuk proposatu gendu zen, esaterako jarduera ekonomikoen zergan planteatzen gendun energia berriztagarrien aprobetxamendurako sistemak instalatzen da bezen horrei 50-eko hobari bat egitea eta baita garraio planak edo egiten da bezenei hobari hori aplikatzea be bai. Udal gobernuak ez da gure ikuspuntuek konpartitzen eta proposamen hau baztertu dabe. Eta bestalde batetik, hirigintzako espedienteak tramitatzeagatik kobratzen diren tasei dagokionez, guk uste dugu hor badauela bat bereziki egiten espedienteak tramitatzeagaitik kobratzen dana hain zuzen gure ustez doakoa izin barko zen edo gehienez presio simboliko bat ezarri. Ez da aurkezten dugu lehenengo biderra, udal gobernuek beti baztertu dago eta oraingo honetan baztertu egin zegoen. Bestelako puntuei dagokienez, Bentadezen egindako lan batzuk interes berezikotzat jotzea planteatzen zen, era horretara hobari bat dagokielako, beti jokatu izin dugu bardin, onartu egin gendun eta hau batez onartu izin zen puntua. Beste alde batetik, arau subsidiarioetan aldaketa bat egitea planteatzen zen. Orain arte, arau subsidiarioetan modu oso argien edo oso espezifikoan jasota egon ez diren kasu batzuk jasotzea proposatzen zen. Zentzuzkoa deritzogu eta alde bozkatu gendun, beraz hau batez onartu egin zen. Eta osoko bilkurako gaiek amaitzeko, diru laguntzen plan estrategikoan aldaketa bat egitea proposatzen zen. Gaixotasun arraro baten alde lan egiten dagoen elkarte bat diru laguntzen planean txertatzeko proposamena zen, hau da, elkarte horreri diru laguntza bat eskaintzeko, orain arte Monesiakon diru laguntza bat eskaintzeko, eta horregaitik diru laguntzen plan hori aldatu behar da, hau gehitzeko. Ados egon ginelez, baiezkoa bozkatu gendun, eta puntu hau batez onartu egin zen.